zelan joaten zineten eskolara? Eskolara oinez, dano, ume guztiak oinez, egunian bite. Joatek itzaren kotxean, etortik itzaren etzera bezkaltan duten, gero joatek itzaren ostabela arratsaldean, eta gero iluntzen etzera. Eta zelan aldatu da irakasleak erabiltzen duten disiplina eskolan? Total. Guk egitu disiplinea totalmente diktadoria. Maixok eta jote euskuen, bien regleaz, bien katxabiagaz, kastigu bote euskuen piloa, lo mismo imite euskuen noblaren klase, mis egintaz beteze urguneko inbiarra da dana. Osea, ekien duen, total, guk ezken duen belarra ipen mugite. Eta zer gertatzen zen etxan kontatzen bazenuen? Etxean ezken duen egun du bere kontetatzen. Esaten manduen etxean, zepastean, zeu egingo zuen da, dugu ezken duen egiten ezerez, normal. Baina, behokiten duen orduen bildurra. Orden osan bildurra, maizuena, medikoena, alkateana eta nana. Eukin duen gitzazan oso presionut. Eta patioetan zer egiten zenuten, zelan egoten zineten? Patioetan, esan duzuten muden, neskatoak alde batera eta mutile beste alde batera. Ez uzkur itxiten egoten batera neskatokaz. Guk egun duztu inberbarik neskatokaz. Ez uzkur itxiten. Eukitu dut de por medio, fronteria iziten da muden. Neskatok alde batera eta mutile beste alde batera. Horretik, guk herriko neskatokaz ezkendun hartu munik egiten, ez ebez. Eta eskolaz aparte asteburuetan zer egiten zenuten? Eskolatik aparte? Bai, asteburuetan. Asteburuetan, zeizan guztu mutikuak ezik, etzenia bardintxuek, joaten getzera lehenko domekatan, zera, errasariora, como obligación, errasariora. Errasari digurteten duen, da, segun zelango da dioketez duen, batzutan otro lotxeak etzeran herrien lagunekaz, eta bestu zuen gero handitxo hasi gitzezenean, joatek itzen erremerira. Eta erremeritik etorten gitzezan, abimaritan jote benean, etxera. Bale, eskerrik asko eta hau izan da dana.